Kaixo, ongi etorria. Lehenengo mailako ekuazioaren soluzioa aurkitu dugunean, ikusi behar dugu benetan zuzena den edo ez. Hortako, bi ariketa igo ditugu. Lehenengo zenbaki oso batekin eta gero zatiki batekin. Pentsa ezagun ekuazio hau ebatzi dugula eta soluzioan 8 dela. Eta egiaztatu nahi du. Zer egin behar dugu? Ordezkatu. Isa dago bakoitzean jarri behar dugu 8. Orduan, isaren azpian jarri dugu 8 ken. 10 ken. 2. Hemen dator zerbait jarri beharra. Ze bi eta isaren artean biderketa badago eta guk ez du jartzen puntua. Kasu honetan, bi zenbaki direlako punto jarri behar dugu. Eta hemen 8 gehiago. Orduan, lehenengo zaiten da, biderketa, ez da? Hau dugu lehenengo. Orduan, 2 bidez 8, 16. Orduan, beste dena gesten dugu, 8 ken, parentesia, 10 ken, 16, hau egin daiteke, eskubiko atala egin dezakegu, atatzen zaigu 14. Horrek esan nahi du, ezkerrian eta eskubian eta bat zaigula 14. Inbarru, parentesi barrukoa, 10 ken 16, da, minus 6. Parentesi barruak, negatiboak, parentesia bat duelako, eta ken minus, bakizu, kentzea negatiboa da, batutzea positiboa. Horren, 8 gehi da 14, berri da 14, egiaztatu dugu. Zergatik, bi atalak berdinak direlako. Horren, beste bat egingo dugu. Horren, egiaztatu behar dugu, ekuazioaren soluzioa dela 7 laurden. Orduan, beti bezala, isa kenduko dugu eta berlekoan jarko dugu 7 laurden. Orduan, izango izateke, 3, eki parentesia, 7 laurden, ken bat, berdin, 2 ken, 7 laurden, gehiru. Lehenengo zein bat dugu, parentesi barrukoa. Horrak, hemen keketa dugu, hemen batuketa. Nola egiten da? Jartzen diegu bilei, izendatzele berdina. Zein duten multipliko mutxikera? 4. Eta 4. Horrak, zer egin dugu? Berdina utzi. Orduan, zenbakitzailea ere 7 da. Eta hor, bider 4 egin dugun, goikoa ere bider 4. Beste guztia kopiatzen dut berdin. Hemen ere, 4 egin behar dut. 4 eta 4, multipliko mutxikena 4 delako, berdin utzi behar dut, 4 delako, 7 hemen, eta hori egin behar dut, bider 4. Horra, goikoa, zenbakitzaileari bider 4. 3 bider 4, 12. Jarri dezagun. Kenketa egin dezakegu, jarriko bider puntua, 7 ken 4. 3. Ordan da, 3 laurden. Ken 5. Eta hemen dugu, 2 ken, 7 gehi 12, 19. Ordan hemen da, 19 laurden. Biderketa hau egin daiteke, hori dengo dana. Hemen bat jarriko dut, zenbakitzaileakin, izendatzaileakin bidertzen dugu. Hori izan zateke, 9 laurden, jarriko diegu izendatzaile berdina. Laurden hemen ere. Zerekin bidertu dut izateko 4? 4kin. Horren, goikoa ere, bider 4, 5 bider 4, 20. Eta hemen ere, jarriko dut bilei 4. Hau 19 da, ez aldatzen. Eta hemen zin dugu bider 4, horren da, 8. 9 ken 20 zen bada, minus 11, laurden. 8 ken 19 zen bada, minus 11, laurden. Berri adienez, egiaztatu dugu ekuazioaren soluzioa 7 laurden dela. Ulertu duzulakoa nola egiaztatzen diren beste bat arte. Agur!